EH Bilduko delegazio bat, ona, Eskoziara, etorri gara prozesua ikustera, ikastera, eta nola ez gure babesa ekartzera. Guri ez dagokigu esatea Eskoziako herritarrek zer bozkatu behar duten, baina gure ustez, bai, Eskoziako etorkizuna ziurtatzeko, baliozko bozka da baiezko bozka. Bigarrenez, aipatu behar dugu, zelako normaltasunarekin bideratzen ari den prozesu hau. Ikusi genuen nola oso era demokratikoan akordioa sinatu zuten Erresuma Batuko eta Eskoziako gobernuek, eta hor dago gure ustez koska, ez da? Gaia ez da gai, legezko gai bat, baizik eta borondate politikoa. Eta hor badago borondate politikoa. Eta azkenik, gure ustez, Eskozian gertatzen ari dena, da mundu osoan gertatu behar dena. Nazio bakoitzak, herri bakoitzak, badauka, bederen, erabakitzeko eskubidea. Eta gure ustez hori da Euskal Herrian adibidez egin behar duguna urrengo urteetan. Bozkatu eta erabaki zer nahi dugun etorkizunean.